Kaixo egunon, ikasleok, gaur ikusiko dugu zer den funtzio baten simetrikotasuna. Simetrikotasuna da funtzioa berdina baldin bada bi irizpideen arabera. 15a ariketan ikusten dugu funtzioa berdina dela hemen eta alde honetan. Hau da, i ardatzarekiko bi aldeetan, baina ispilu baten moduan. Hau da, i ardatzetik doblatzen badugu bestaldera, bi zati horiek berdinak izango dira edo koinzidituko dute. Beraz, kasu horretan, i ardatzarekiko doblatzen badegu eta berdinak baldin badira bi zatiak, esaten da funtzioa simetrikoa dela bai eta horrez gainera simetria bikoitia dela. Bikoitia da zergatik? Doblatzen badegu i ardatzetik berdinak direlako zatiak, bat bestearen gainean jartzen delako. Horregatik da bikoitia. 16. ariketan gauza bera gertatzen da. Ikusten badugu funtzio hau, gauza bera gertatzen da. Hau da, i ardatzean alde batekitik eta bestera berdin-berdina da ispilu baten antzera. Hau da, doblatzen badezute i ardatza bestaldera, zatiak bat bestaren gainean jartzen dira eta berdin-berdinak dira, ispilu baten moduan. Orduan, 16an ere bai, simetrikoa da bai, eta horrez gainera esan dugu simetria bikoitia dela. Simetria bikoitia dela. Hau da, i ardatzetik doblatzen badugu, bizatiak berdinak dira. Ikusten badugu 15ben, beste simetria mota badago. Simetria hau da bakoitia. Bakoitia da, egin behar degula, i ardatzetik hasiera batean doblatu, eta gero beraka doblatu berriro i ardatzaren gainean. Hau da, bi mugimendu egiten ditugu, bat eskerrera eta bestea bera, eta orduan irudi hau berdina da. Doblatzen badugu i ardatzetik horrela eta gero bera, bi zatiak koinzidituko dute. Ikusten duzute, ispilu baten antzera berdina da, baina kasu horretan bi ispilu aplikatzen dizkiogu. Orduan, izango da simetria bakoitia. Bai? Orduan, 15ben, simetrikoa da bai, eta simetria da bakoitia. Bai? 13ean ikusten dugu, ez da horrelakori gertatzen. Hau da, i ardatzetik doblatzen badegu, ez dira berdinak alde eta bestera, edo bi mugimendu eginez bat eta bestea bera, ez dute koinziditzen. Orduan, 13a ez da simetrikoa. Beraz, laburbiltzeko, simetria bikoitia da, baldin eta doblatzerakoan i ardatzetik berdinak baldin badira, koinziditzen badute. Eta bakoitia da, bi mugimendutan, i ardatzarekiko eta gero i ardatzarekiko koinziditzen baditu dute bi zati hauek.